Asteroideen antokira irterak badakizuen ondiren espazio untzietan eta sanbradan aztertu zuten jakintxuenek ebatzia zuten azalbarurako unibertsoan kuantifikazteke egunura maitu aurretik erabaki hartu beharra izan zuten ies egin alabetan itxoin errugabeak zirela antzesteko Eta ingurura begiratu nuen ikusteko neonezko argiak nola ikun sentiratzen gintuen open esanez azkenean gizaki orok aurregin behar dio bakarik azkeneko